Grabaten! Arratsaldeon guztioi, emisioa mozten dugu txekean gertatzen ari dena. Azaltzeko. Duela ordu gutxi eskuatu dugu William Fox, kazeteria eta Rodrigo José de la Concepción de Chipotle, kamera gizon inmigrante mexikanaren erreportaia. Takizuenez, 1928an bidele genituen txekera, 21 urte eskaz eta kazetaritza ikasketak amaitu berri zutela. Ordutik bertan egon dira mundu librea, fuck yeah, mundu librea, defendatzen. Justiziaren eta egiaren izenean Europako egoeraz berri ematen. Ikusiko ditugun irudiak gogorrak izan daitezke. Umeek, emakumeek eta marikoiek. Ez ikustea gomendatzen dugu. Iritsi zaigun modu berean barkatu. Modu berean eskainiko dizuegu erreportaia. Mosketan eta katxez, betea egon daiteke. Sentitzen dugu, kaitatea guztiz ona ez izatea. Hona hemen, erreportaia. Fuck yeah, Amerika! Orduan, William, nora goaz? Txekiera joango gara. Ay, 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 para el aeropuerto que nos vamos. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. When this whole world starts getting me down, and people are just too much for me to face, I climb way up to the top of the stairs, and all my cares just drift right into space. Toma una, güey. Hemen William Fox, 1928, Pragatik. Nire atzean ikusten duzuen bezala, naziek Txekiaren okupazioari ekin diote. Hitlerrek pangermanismoaren ideiari jarraiki, Txekoslovakian bizi diren Alemaniarren batura eta itzulera eskatu zituen duela hilabete batzuk. Alemaniar gehiengoa Sudeteetan bizi da, eta Alemaniarekin muga zuzena duenez lurralde honek hori izan da Hitlerren lehen helburua. Azkenean, Hitlerrek Txekoslovakian bizi diren Alemaniarren eskakizuna erabili du gobernuari lurralde horiek indarrez hartzeko, eta azkenik Sudeteak Alemaniarren menpe jartzeko. Txekoslovakia, Frantzia eta Britania Handiarekin dago aliaturik, baina hauek ez dute oraindik gerra hasi nahi izan, arazo honengatik, eta Hitlerren asmoa onartu berri dute irai honetan, Munitzen. Rodrigo, orain grabatu pare bat toma ejerzitoarena, oso ondo bildu daiteke.
Bueno, ea ondo geratzen den. Baina zergatik zara graba baten. Badakizu gure bizitza nola den ikusteko, William. Bueno, lehen grabatu duguna oso ondo gelditu da, Bai. Baina nik uste dut behar dugula zerbait, barrurago jo behar dugu, zerbait ezberdin Baina behar uste dugu. dut, ere bai, baina zer. Elkarrizketa bat da gian. Bai. Eta norekin izan daiteke. Ez dakit, nik teik pare bat egingo dut eta ikusiko dugu. Ongi da. A ver, nori irabazi duen, atzoko partidua. Rodrigo, lortu dut elkarrizketa bat. Bai, eta norekin. Boris Koska, politikari eslovakiar bat nazia uste dut. Benetan? Bai? Ba, interesgarria. Eta noiz? Urgo urtean. Ai. Nortzu zerretu du? Gatoz Koska jaunarekin elkarrizketa bat egitera. Torri! Barkatu, William, komunistak izazen gantzitzen. Mutombo, etraieta. Ekarri zerbaitetan komerzenez. Baina no. Bueno, importaz bat zaizu hasiko gara grabaketekin eta galderekin... Bai, ez? Vale, agun jarria. Zuten, zarraban hau. Torri. Grabatzen, ez da, Rodrigo? No problema. Boris Koska, zu Eslovakiar partidu pro alemaneko kide izan da, eta nazien okupazioa barnetik bizi izan duzula, konta ikusi apur bat Txekoslovakian bizi izan den azken urte honetan. Bueno. Nazien okupazioari egin ziotenean, Poloniako eta Hungariako herrialdea konkistatu zituzten. Hauek, Txekoslovakiako beste lurralde batzuk eskatu zituzten hortainetan. Gu, Hungariaren inbazioaren beldur zinen. Eta Adolf Hitler ordoretzaren aginduz, guk, Eslovakian politikari pro-alemanek, Eslovakiaren independentzia aldarrikatu behar izan dugu. Hala ere, nazionalsozialismoaren ereduan miratu dugu Eslovakia. Orduan esaten ari zara Txekoslovakia, Txekia eta Eslovakian manekutan gelditu dela, eta nazien mente. Fabi. Honekin amaitu dugu elkarrizketa. Eskerrik asko zubete irekitzeagatik eta... Mutombo, lagun mintzazu kaldera. Bueno, iritsi azken egun, Ondo grabatu behar duzu? Gogoratu, planoa, zentratua, soinuare ondo iritsi behar da. Bueno, azken finean nire bizitzeko garrantzitsuena izango da. Orduan, saiatu ondo grabatzen. Konfiatzen dut, zure lanak oso ona dira. Ira amerikana, mundi dago. Bueno, ja argiteko duni. Arratsaldeon. Hemen gaude Jainkoaren begipean. Bi gazte hauek elkartzeko betirako. Adriana Kakreki. Adriana Kaczynski. Maite duzu William? Bai. Eta William, maite duzu Adriana Kaczynski? Bai. Orduan, mesedez, muzua eman aldiozu. Bota! Love is only true in fairy tales, and for someone else, but not for me. Our love was out to get me, that's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face.
Bueno, hau ere grabatuko dut. Azai, ondo zoa, jarrai. Motila da, ederra gainera. Volvemos en 30 segundos. Le parfum de le soleil. Colonia Británica. The One. Curitas. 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 Ay, curitas. Y no dirá ay, porque curitas se despega sin dolor. Para pequeños accidentes, un remedio grande. Curitas. Rodrigo, zentrako bat behar dugu hau. Izan, edo ez izan, hor dago. Bado, nazia, ni? Azkenean. Gera baitu da. Hemen William Fox, 1956, Pragako apartamentutik. Azken hilabeteotan gertatukoari buruz berri emateko egiten dut bideo hau. Txekoslovakiako egoera, hauteskundeak baino lehen hau zen. Askapena Stalinek idatu zuenez, Errusiako erregimen komunistako ospandia hartu zuen. Azkenean, hauteskundeetako emaitzak hau izan dira. Biztanleriaren botoa bi partidu nagusien artean banaturik geratu da. KSC Partidu Komunista eta Partidu Demokratikoaren artean. Eslovakiar eskualdean Partidu Demokratikoak irabazi du, eta Txekiar eskualdean KSC. Gehiengoa lortu ez duen arren. Oraingoz, Txekoslovakiaren etorkizuna ez dago argi inorentzat. Ikusiko dugu hurrengo urteetan zer gertatzen den. Dirudienez, komunisten estatu kolpe baten beldur da biztanleria antikomunista. Estatu kolpeari buruzko informazioa lortu duguna ondo dago, baina ez da nahikoa. Zerbait gehiago bilatu behar dugu. Orduan zer, William? Jarretzen dugu investigazioarekin edo elkarrizketaren bat bilatzen? Nik duela pare bat aste hitz egin nuen Godwall jaunarekin KSC-ko presidentea, eta esan zidan nahi genuen handeiteko, itxaron dut hartzu zer esaten zenuen, handeiteko dut, no? Nahi duzu neon, Bueno, pues arretzen hor. William Fox, 1948, Godwall jaunaren etxetik. Zer moduz? Baiko ondo. Ondo, hasiko gara galderekin. Lehenengoa, zuk estatu kolpea barrutik bizi izan duzuna, zu izan zara lidera, esan genezaken. Nola etorri zen ideia edo zer behar zen duten? Bueno, estatu kolpea zerbait beharrezkoa zen. Nik pasaren urtean Moskura bilatu nuen Stalinekin bilera bat ukitzera, eta han nire ideiak nahiko hartu ziren. Horretatxerakoan partidua erradikalizatu nuen nik eta lagun batzuekin, eta azkenean botera lortu genuen. Herria bide zuzeretik, bide komunistatik eraman ahal izateko. Eta orain estatu kolpearen ondoren, zen izango da Txekiaren etorkizuna, zer gertatuko da orain? Herri demokrazia bat osatu, Sovietar Batasunaren eredu politiko eta ekonomikoa jarraituz. Horretarako, Komekomunaren sorketan parte hartu dugu. Gure eredua jarraitu nahi duten beste herrialde komunista batzuekin. Gure helburuetako bat, adibidez, industriastuna asko garatzea da. Eta, bai, hori ekonomiari dagokionez, baina politikari dagokionez zeintzuk izango dira herri demokrazia horren ezaugarriak? Doktrina komunista eta ideia marxista jarraituz, partidu bakarra egongo da, KSC-a, gure partidua, noski. Baina ez duzu uste horrek aniztasun politiko guztia desagertzearekin batera herriaren iritzi desberdina kanpoan utziko dituela? Kazetari jaki guztiek berdina esaten duzu. Nik ez dut hori uste. Azken finean, nork representatuko du herriak bera baizik.
Esper dugu horrela izatea. Eta beste bandera bat. Sobietar Batasunaren satelite izateak ez dio Txekiari independentzia guztiak entzen. Ez da bizorgatik diozun hori. Egia esan da askoz independenteagoak gara Sobietar Batasunaren ideiatik urruntzen ez bagara. Hori nengoen esaten, hori azken finean askatasunaren murrizketa bat da. Ez ba, ez dugu zertan Stalinen ideietatik urrundu behar. Stalinismoa da gizartearen askatasunerako bide bat gara. Eta Sobietar Batasunak ez dugu gure politikan esku hartuko bide zuzenetik jarraitzen badugu. Eta hori da gure helburu nagusia. Horrela den. Gure aldetik amaitu dugu, eta, eskerrik asko zure ateak irekitzatik. Ez da zer. Kaixo? Egunon barkatu, dago galdera bat. Gauzen egiten reportai bat, eta lehetu garten zunea grabatu ezak egun hemen barruan gaudako grabaten ondaren egunerako bizitza. Ondo, baina zerbait edan gordu zuen. Bai, nera zer grabatu, nera zuna. Pues ez egi eta nahen edan gordu zuen. Kaixo? Hombre, Nicolo, tu compañía. Zer moduz? Ongi, venga, betiko. Betikoa, vale. Horre, Nico. Maita zu botella. Bai. Badakizu egoera oso txarrean gode. Bai. Beraz, manifestazio bat organizatzea erabaki du. Ideia hona da, nire izango zen. Beraz, urrengo atzen, egongo zara hor? Bai, egongo naiz. Bai, eskerrik. Rodrigo, egon naiz repasatzen taberneko grabaketak eta entzun ditut bitipo egiten konbokatu dutela manifestazio bat. Agian interesgarria duten zerbait grabatzea, no? Uste dut zerbait handia izango dela, eragina izango duela etorkizunean. Agian bai. Baina, ez zuzerrelako. Vale. William Fox, 1978 Pragatik. Iratzen ikusten duzuen bezala manifestaldiak hasi dira, Sobietarren gobernuaren kontra. Egoera arriskutsua bihurtzen ari da, polizia laizzer hurbiltzen ari direlako hortik. Saiatuko gara zerbait grabatzen. Deep into the funnel of love. It's such a crazy, crazy feeling. I get weak in the knees. My poor old head is a reeling as I go deep into the funnel of love. I tried and I tried to run and hide. I even tried to run away. You just can't run from the funnel of love. It's bound to get you someday. It's such a crazy, crazy feeling. I get weak in the knees. My poor old head is a Polizia nahiak zatozte gurekin, guztiok berdinak gara. Guztiok berdinagatik borrakatzen dugu. Ez duzu eta askatasuna nahi, zatozte gurekin. Manor. Zer gain ez zarria gara, zatoz nirekin herrialde justago bat eraikitzeko. Joputa! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted
Baina grabatu hori, urbildu horra, hostia! Ai, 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 que masacre. Zu! Ez grabatu! Yo sé bien que estoy afuera, pero el día que yo me muera, sé que tendrás que llorar. Rodrigo! Rodrigo! Dirás Rodrigo! que hiciste Nire erruarrengatik izara. estar muy triste y así te vas a quedar. Con dinero y sin... Hej Jude, co dá ti plášť? Oči pálí a slzy sebou. Víc nemá, jen malý poslední dár. Znáš písniček pár, ty půjdou s tebou. Hej Jude, že má tě rád, co se v písních tak snadno zpívá. Na rubu všech písní, kde končí rým, tam prý leží stín, který nám zbývá. Svět je krásnej, svět je zlej, hej Jude, věř v něj, do vínku nám dal víc ran a boulí. A do těch ran ti sype sůl a máme hůl, tak vládne nám svět, tak s námi koulí. Ne, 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 ne. Hej Jude, tvou píseň znám, když ji zpívám, tvé oči září. A potichu a skromně broukáš si dál, tak až celý sál jen tobě patří. Tak jen pojď sem, já půjdu tam, hej Jude, já mám tvůj lístek až tam, kde málo vidím. Jen poslouchám a skrývám stud, hej Jude, Bůh suď, proč zpíváš jí líp, já nezávidím. Ne, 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 ne. Hej Jude, ty píš a znáš, oči pálí, snad mám v nich slídu. Jen proto v tvých ústech překrásně zní. Arratsaldeon Amerika. Hemen daukagu William Fox. Orain ikusi duzuen erreportaien agertzen den... zango genue, heroia. Ez eres, William? Pasa. Kaixo, William. Unon. Gaur etorri zara zure liburu berriari buruz egitera. Ez eres? Kontaguzu zerbait liburu honetaz? Bai, bueno, liburuan aurkitzen dena gutxi gara bera da erreportaian ikusi berri duzuena. Azken finean, idazten hasi nintzen Txekiara iritsi ginen momentuan. Orduan bertan kontatzen ditut nazien okupazioa, desokupazioa, komunistek botere hartzea, herri demokrazia esartzea, eta nola ez nire bizitza gehien markatu izan duen gertatutakoa eta Pragako udaberria. Badakigu historia oso gogorra dela,
konta diguzu zergatik Pragako da berria? Ba, bueno, Rodrigorenaz aparte, ez duela inoiz ez duko eta... Bai, Rodrigo ja dago Eko nintzen 30 urte berarekin eta niretzat anai bat, aita bat zen. Bueno, gauza da, Pragako da berriak iragutzi zidala gauza bat gordeko duela bizita zoan, eta da komunismoa txarra dela. Orduan, egoera hau zen. Herri demokrazia, Sobietar Batasunaren menpe, estatu batuen kontra, eta gugan, Baina, bueno, hasi ziren agertzen sistema komunistak dituen arazo desberdinak. Askatasun murrizketak, jendea ez egoen ados ideia batzuekin eta errepresio bortitza zen, ikusi zenuten. Bueno, ez dakit erreportaien azaldu genuen, baina 70 piko hildako gontziren, gu grabatuko nituen 8 edo, Rodrigo. Bai, ikusten dira irudetan, bai. Ba hori, eta orduan argi ikusten da, jendea altxatu zen berain askatasunaren alde, prentza askatasuna, sindikatu askatasuna, bidaiateko askatasuna, ezin zuten bidaiatu. Orduan argi ikusten da, gizartearen bidea kapitalismoa dela. Estatu batuen bidea. Orduan, niretzat oso remarkable izan zen, ze momentu batzuetan duda eduki nuen. Komunismo, kapitalismo. Baina hori da demostratu zen. Ba, William, eskerik asko zure liburutaz hitz egiteagaitik. Eta gauza bat, Amerika jakin nahi du, zergatik daramazu beti arropa berbera. Tantazko galdetzen dit, eta azken finean egia esan horregatik idatzi nuen liburua, hor dako asko sekretua, así que erosi, eta ikusi gauzu, Badakizue, hemen dago, historia ez daki daia, William Fox. Ezkerrik asko. Erosi. A child arrived just the other day. He came to the world in the usual way, but there were planes to catch and bills to pay. He learned to walk while I was away, and he was talking for I knew it, and as he grew, he'd say, I'm gonna be like you, Dad, you know I'm gonna be like you. And the cat's in the cradle and the silver spoon, little boy blue and the man on the moon. When you're coming home, Dad, I don't know when, but we'll get together then. You know we'll have a good time then. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in. 3, 2, 1, acción. Hogeita bost urte eskaz eta kazetari... Nos ha enfocado, espera. Ya está. Checoslovaquia. Eso, es que tío, es que esa que queda ya. Poloniaren... ¿Cómo que Polonia? Estamos en Chequia. ¿No? Joder, es que has tenéis improvisatzen eta guzti improvisatu behar dut, cago en Dios. Es que no quiero decirlo. Tú. Vale. Todo el secreto, Martín. Vale. No me esperaba. Te pido otra vez todo entero. Hola, amigo, ¿te hablo verbal? Tío, este fumeta de mierda, ¿qué haces aquí? Te bajo un lleno. Joder. Rodrigo, grábatelo, ¿está? Ok, Mackey. Rodrigo, grábatelo, ¿está? Bai hori ze. 3. Rodrigo, grábatelo, ¿está? Vale.
Eta akizuen ez, no te rías, tío. No te rías, retrasado. Tú, yo no me voy a ir, tranquilo, tío, que te vas a descojonar. Qué pringado, tío. Lo paso bien. Going down the street and you're getting now. El rapero. Bueno, gorila. Ongi da. Ongi da, mutikok. Bueno. Julián. Cocínate tú. ¡Ay, aleluya! Es que te voy a reventar el... ¿Cómo que también? ¡Acción! Hostia, no. Tú, es que justo me damos a cenar una hora y... Vale. Esto no es serio, tío. ¿Quiénes? Ya habrá papel. Busca en la cocina habrá papel. Y eche la raba, tío. Moskura bidaiatu nuen Espainieke. Eusika. ¿Qué te ríes? Sobietar batasunen, es que... Atxo, historiko klasean urtsi esan zion Maiteri pasatzen ari zara. Eta Maite esan zion.